Idatz ezazu, zorionekoak aurrerantzean jaunarekin bat eginik hiltzen direnak. Bai, dio espirituak, atseden hartuko dute beren nekeetatik, lagun baitituzte beren egintza onak. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesucristoren Evangelioa San Joanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari, aitak niri ematen dizkidan guztiak nigana etorriko dira, eta nigana etortzen denik ez dut kanpora botako. Ez bain naiz zerutik jaitsi nire nahia egiteko, bidali nagoenaren nahia baizik. Eta hauxe da bidali nagoenaren nahia. Berak, eman dizkidan guztietatik ez dezadala bat ere galdu, baizik eta piztu ditzadala azken egunean. Hauxe da nire aitaren nahia, semea ikusi eta harengan sinistu duenak izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Denok dakigu hil beharra dugula. Heriotza, esan genezake kasik, gauzarik ziertoena bezala esan genezake. Erromatarrek esan zuten eta zerbait kanposonetan eta agertzen da odiemi krasti, gaur niri, bihar zuri, hau da, denok hilkorra gerara gaudaziz, eta heriotza, esan genezake, gure biziaren parte bat dela. Halere, aiatzen denean, beti da momentu gogorra, beti da momentu iluna, latza, eta kolpatu egiten dituena. Gure maite ditugunak ikustetik eta egiten egotetik ez egotera pasatzen eralako. Horregatik heriotza, naiz eta jakina izan, naiz eta deno jakin, lehen edo beranduago hilko gerala, aiatzen denean beti da momentu gogorra. Horregatik, ezinbestekoa dugu, nolabait batzuk besteai laguntzen saiatzea halako momentutan. Eta esan daitezkeen hitzak, dauden goraintziak, presentzia, besarkada bat, horiek denek asko balio dute, nolabait ere min hori konpartitzen saiatzeko. Eta esan genezake guretzako kristauentzako hori ezinbestekoa dugula. Kaliberezko ekintzetako bat hauxe dugu. Saiatzea triste dagoena edo sufritzen ari dena kontsolatzen. Lortuko dugu gehiago edo gutxiago baino, esan genezake saiatzen duzak ere balio du. Zuen presentziak gaur hemen, Gregorio gure sentidean esperitzen ari geran honetan, hoxe ere adierazten du elkartasun hori, familiari lagunduna izate hori, une gogorragoetan. Eta gure senideari ere agur egitea importantea da.
heriotzak guregandik banandu ez direla desagertzen, ez direla suntsitzen, gure esan genezake biziak heriotzaren ondoren ere badiau, eta errealitate hori ez dugu sekulan ahaztu behar. Horregatik gure hildakoetaz akordatzea, gogoan izatea, bakoitzak ere bihotzea, batez ere momenturik onenak, politenak, maitegarrienak, haiekin bizitu ditugunak, oso gauza beharrezkoa eta ona da. Guretzako sinistunontzako otoitza, haien aldean egutzea, da egin dezakegu balio osoena. Baina ez bakarra, beste modu askotara ere eta gauza oso ona da adieraztea, nolabait ere azaltzea, haien eduki maitasuna. Eta heriotzaren ondoren ere, esan bezala ez dira desagertu, eta haiek maitatzen segitu behar dugu. Gure hildakoak maitatzea eta haietaz akordatzea, baita ere karitatezko ekintza oso importante bat dugu. Eta haiek nolabait ere behar bezala despeditzea oso beharrezkoa dugu baita ere eta oso gauza egokia eta justua da. Orduan, hoxe dugu Gregorio gure sekidea modu gontan despeditzea. Bere alde erragutuz, bere familiari lagunduz, eta batez ere jakinkoaregan konfiantza sakon bat edukiz. Bere gazterik hildela, eta gure pixetan bat gaixorik eta bat, eta eskatzen dugu jakoiko onari goiko zeruan hartezala. Gregorio gure sekidea. Animan dezaila, atxeguna, sentiaraz dezaila, zoriona, eta berak ere handik egin dezala gure alde. Hoxe eskatzen dugu gure jakoiko onari konfiantza sakon batekin. Badakigulako evangelioan entzun dugun bezala, hoxe dela bere bolontatean. Guri beti ereko zoriontasuna ematea. Hoxe da jakoikoaren bolontatea. Eta bera ona errukitsua eta maitakoa. Hoxe da garbi eduki beti sinistua. Horregatik, hoxe izatea gaurkoan ere gure esperantza. Eskatzen dugu jakoikoari, baina jakinik berak eskari hori atsegin duela. Gregorio gure segideari eman dezaiola beti ereko zorion hori, eta berak handik gure alde egiten segi dezala.
goiko ahal guztidu beti horri Jesu Kristo gure jauduaren bitartez. Bera guztien aldeira, gu guztiok betirako ibez gaitezen. Gehiago oraindik bere bizia eman dugu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, gaindiru taldeekin batean gorestu zaitugu, oso ez beterik kantatzen dira. A